Egun hon guztioi, eta ikasturte honetan lehen hezkuntzatik hasita eta batxiller arte ikaslek egin dezuten lanari buruz, hementxe gaude komentatzeko. Aurtengo lan izan da, edo izen honekin landu dezu ez, etorkizunaren alde, ostiralak plastikorik gabe. Deno dakigu, plastikoak egiten dituzten kalteak, itsasotan ikusten ditugu nola biltzen dien eta zergatik biltzen dien askotan ere pentsatu behar dugu, ez? Eta guk herrian hemen Legazpin gaude, itsaso urrut ikusten dugu eta ematen da hori beste batzuen arazoa dela eta ez da hala. Gure arazoa ere bada, zergatik guk lurrea botatzen den plastikozko poltsa bat edo botila bat edo zein gauza beti errekan bukatzen da. Eta errekatik eure egiten donen itsasora. Beraz, oso gai importantea da eta oso interesgarria. Hemen daukat zuek prestautako txostena edo laburpena eta esango izuet, lanaren izuen buru hau oso importantea dela eta agian, ni proposatuko nuke hurrengo urten ere, hurrengo ikasturten hildontatik jarraitzea, zetio, gai sakona da eta danok itxeko gauza asko ditugulako. Eta bat egiten dut, zuek esaten dezutena, ez? Bakarreko plastikoen erabilera murrizteko aleginak areagotu behar ditugula denok. Bai udalaldetik, bai herritarrak, gurasok, eta ikasleen artetik ere bai. Eta gehien bat, behin erabili eta botatzeko erabiltzen den plastikoa. Zertio, gero jasotzen dezuten moduan, plastiko hauet desegintzeko, 500 urte baino gehiago behar ditugulako, eta orduan ez da gauza bat berehala desagertzen dela beste hondakin batzuk moduan. Eta, komentatzeko, lehen hezkuntzako, lehenengo eta bigarren mailakoak, hamaiketako eta askarian ere plastikorik gabe. Hola azten da, norbera bitu behar do, zertarako erabiltzen dugun plastikoa eta zer egin dezakegun. Eta hori indezuen hausnarketan, esaten dezute ez, zuen aldetik behituko dezuela plastiko gutxiko erabiltzeko, eta udalari eskatzen dezuten ahildonetatik, bilgarri mota hauek eskoletan banatu ditzake zuen agian, esaten den bokan roll modukoak, edo kajak, edo beste olako gauzak, eta dendetan hauen erabilera promozionatu. Erronka bada, eta danon artean lantzeko zerbait izan dezakegu. Lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailakoak berriz, landu dezuen minutu bat hauan bizitza osoa naturan. Oso importantea da. Ematen do esalditxo badala, baina eske holaxe da. Minutu bat dugu hauan, bota iten deu, zati ez dugu gehiago berrabiltzen, eta bizitza osoa natural. Oso esaldi importante eta sakona dela iruditzen zaitu. Bertan zeintzuk die zuek landu dezuena, behitu dezue beira, papela eta bestelako bilgarriak plastiko baino iraupen gutxigoa dutela. Eta hori oso importantea da konturatzea. Zetio, erostea juten geanen, pentsatu behar deu, plastikozkoa erosi beharren, plastikoa beti esaten egia erabilita botatzekoa. Zetio, berrerabiltzen balima deu, hori ez da intxarra. Geroz da, gehiago berrerabili, material horrek, bere funtzioa betetzen nahi da, baina gehien bat, erabilita bota iten deunak, hoiek saietu behar gea, saiezten beraien erabilpena. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailakoak transformez. Ikusten dut, erabili dezu eta, esalditxo hauek izugarri gustatu zaite. Esaldi hauek izugarrizko onak diela pentsatzen dut. Hemen beti, berriro, birziklagarriak ez dien plastikoak, kontutan hartu dezue denbora asko behar dutela desegitzeko eta hori oso importantea da, denbora guztian esaten dutana. Eta ikusi dut, ariketa bezala edo lan bezala indezutena etxen topatutako plastiko mota desberdinekin eta transformerak indezute. Honek zer erakusten du? Askotan plastikoak ere erabilera bakarra dutenak gero ere beste zerbait egin dezakegula. Hartu hori eta bota beharren. Orduan ikusi dezute tapoiak eta hondakinak die. Baina zuek hor aplikatu dezute ekonomia zirkularreko printzipioa. Hau da, bota beharren pentsatu zer egin dezakegun.
ia tapoi bat ez zaigu balio, zaitu, bueno, pues, botella isteko da, erandeu barrukoa eta botatzeko daukeu. Baina, bueno, horretarako ez den beste erabilera batzuk ere badaude, eta hori da ekonomia zirkular esaten dana. Hau, ez do balio, bueno, pues bere garaian diseinatu zeanako, baino beste gauza batzuk egin dezakegu. Eta hori oso importantea da. Zertio gero hau, bizitza osoan ikusiko ez dute, enpresa mailan ere berdin pentsatzen dutela. Bat tapoia da, baino zerbait egego gehiago transformer bat lortzen deu hori da. Ekonomia zirkularra eta, bueno, pues transformerreko lanketa hau oso atseina dut. Derrigorrezko bigarren hezkuntzako lehenengo eta bigarren maila ze landu dezue. Mikroplastikoak eta makro arazoa. Eske, horixe da. Beti mikro hitza jartzen danen, ikusten da bat txikie dala. Mikroplastikoak oso txikiak die. Esan deu, iraupena 500 urtekoa dutela, baina gero, 500 urte horiek pasatu arte, txikiagotzen juten die, txikitzen juten die, baina plastikoak die ere bai. Orduan hor dare mikroplastikoak. Baina mikroplastiko horiek makro arazoak sortzen dituzte. Zertio, erreka joten bali madie, amorraia jaten badute, kutsatu egiten die eta hile egiten dielako. Orduan, segun ze tamaina duten plastikoak mikroak bali madie, sortzen duten arazoa oso handie dalako. Eta, bueno, pues, esate dizuet, esaldi guztiak oso gustokoak ditut. Bueno, pues hemen, behitu dezute, plastikoek sortzen dituzten arazoak, eta, bueno, pues, kanpainak eta gehien bat hori, sensibilizatu inbergeak, kontzientek izan, hori plastikoa dela, eta gero mikroa juten dela, eta ikusten degunen, errekan edo itxaso plastiko handi bat, hori gero txikitzen juten danen, arazo txikik, baina makro arazo bat sor daitekela. Derrigorrezko bigarren hezkuntza, hirugarren da laugarrengo mailak berriz, bueno, pues plastikoak aurpegi asko dituela, landu dizuet. Hemen ia hasi zeate ekonomia zirkularra, baina komentatu dizuet. Lehen hezkuntzako 5. da 6. mailan ia ekonomia zirkulai gai honekin ere hasi zeate. Ikusten dezuten nola juntzeaten gero. Derrigorrezko bigarren hezkuntza, 3. eta 4. mailan eta hemen gehiago sakontzen dela, baina hasita zeate. Eta ekonomia zirkularren kontzeptua oso importantea da, eta bueno, pues pizkanaka lantzen jungo zeate. Hemen, pues berdina, lehen transformerrak entzuten moduan, hemen konturatu zeate, behin erabili eta bota ez dala, onena. Eta beti behitu behar deula zer egin dezakegun bota aurretik, edo beste modu batean. Eta bukatzeko, batxilerkoak, hemen etorkizunaren aldeko ostiralak, planteatu dezute, eta izan da ikasturte osarako izena, hemen adibide bezala Greta Thunbergek hartu dezue, hasitako Fridays for Future inspirazio bezala hartuta, eta kanpaina desberdina pila bat egin dezute. Bide hau da, gehien bat konturatu behar geha, plastiko sortzen dituen arazoa ez dela bertan sortzen duena, baizik eta gero. Ondorioz eta bere bizi iraupen hortan 500 urte horietan sortzen dituzten arazoak, eta hori saihesteko edo ez gertatzeko, nire etxetik, nire puntutik hastea. Zer egin dezaket plastiko hori ez sortzeko. Hori da. Netzat, hausnarketa importanteena. Konpromiso batzuk ere hartu dituzue, ez bakarrik hausnartu eta landu eta ikusi. Hamaiketako eta askarietako bilgarrik gutxitzea, ez da gutxi, hasin behar geha. Askotan keinu txiki batek, gero emaitza handita potente badauk ez, deno berdin egiten badeu, plastiko pila bat kenduko deu, bai lurretik, ikusiko dezue herriantzea zenbait plastiko poltsak ikusten ditugun lurren, eta horiek, lurren balimadare, agien erreka juten dien. Baita ere, ospakizunetan material berrerabilgarriak, hau da, kakoa hause da, berrerabili behar dugula. Ez da, plastikoa txarra da, baina berrerabiltzen baldin badugu, ez du beste bat erosten da beste bat sortzen. Orduan, egin behar duguna da, ekonomia zirkular hori aplikatu, eta ekonomia zirkularrak ze esaten du. Material bat sortzen danetik, aldan gehiena erabiltzea. Forma desberdinetan behar baldin bada, baina berrerabili eta berrerabili eta berrerabili.
Baita ere, produktuen osagaiak begiratu. Azken finen, hau, pixka maila handigoko kindezue, behitu, zeintzuk dien osagaiak eta mikroplastikoiek sortzeko edo identifikatu dezute zeintzuk dien osagaiak eta horiek zerrendatik kentzeko. Hori oso importantea. Eta hau ere bai, gurasoei, komentatu etxeetan eta esan behitu. Hau ikusi deu eta gurasoekin ere ariketatxo hori erosketa joten zaren, aplikatu. Beste bat, erosketak egiterakoan poltsa berrera bilgarriak erabiltzea. Hemen Legazpin urtek dara magu, bai poltsakin, bai taperrakin, olako kanbainak eta egiten. Eta ariketa bezala, nik askotan fijatzen naiz, kaletan, abiz zenbait, gurasok, bai aitek eta bai amak, jutenean karrukin, gorgatxokin, erosketak egiteak. Horrek erakusten do sensibilizazio puntua egotzen dikola, edo poltsakin. Lihintik edo Legazpiko dendak ematen dituzten poltsakin eta ez plastikozkoak. Hortxe ikusten die, konpromiso hauek benetan betetzen direla. Eta beste konpromiso bat ere, azaldu dezu eta da, mikroplastikoa sortzen dituzten arazoen inguruan, gure ingurukoak informatu ditugu arazoak kontzientzia har dezaten, importantea. Norberak daukena zabaltzea, jende guzti esatea, familiko ekidei, gurasoei, baina denei, zabaltzea eta informatzea, zetu pixkanaka denon arten lortuko dugu mikroplastiko hauek sortzen duten makroarazoak gutxitzea. Eta pixkanaka bakoitzek bere pausotxoa eman da lortuko dugu. Baina, ez dezute bakarrik konpromisokin eta bukatu. Baita ere, proposamen batzuk dituzue, udalentzako, orduan, Legazpik urte dara magu, olako kanpaina keikien, bai, oialezko poltsak dendakin bat egiten ditugu, eta baita ere, orgatxoak edo karrok ere olako zozketak eta indio, eta beraz, hau beti ugasaren eskuti, zate bakizue, eskolak agenda 2030 lantzen deula ugasatin eskualde mailan, eta gero, Legazpin, agenda 2030 foroan, eta, jarraituko dugu. Hau pixkat zailagoa da, zetio, plastikozko botila jasotzeko makinak hauek udalak ezin ditu, hauek jarri, hauek egin behar die maila handiagoan. Olako ekimenak estatuak, badare Europako estatu batzuetan egiten dela, baina denak egiten dute, estatu guztiak egiten du. Hau ezin da herri martxan jarri, zetio, gero makina horietan jasotzen dien botilak eta, kudeatu egin behar die, baina, pasauko deu Sasietaman komunitatea, zetio Legazpi Sasietaman komunitatean sartuta gaude, eta, hortik hasiko gea, olako eskaerak zabaltzen, eta, ea lortzen den. Hau ere ez dago udalen eskuntza, hauek dendak, beraien barne antolaketan edo lan operatibatan egiten duten zerbait da. Nik uste pixkanaka badikola, juten geanen dendatarat ikusteak egin supermerkatuetan, denda txikietan hau ez dago. Orduan nik bultzatuko nuke kontsumat denda txikitan ekia. Denda txikitan juten geanen hor guk aukeratzen dugu, bai frutea eta beste gauza zebilgarritan sartu. Supermerkatuan berriz, eindakoarekin konformatu behar gea. Beraz, gure esku ere badago aukeratzea, nun erosten dugu, herriko dendak badekigu produktua zaintzen duela eta baita ere bilgarriak, eta hemendik nik aprobetxatuko nuke eskatzeko kontsumoa denda txikietan jutea, baserriko produktua kontsumitzea, zehatu hauek, kilometro zeroko produktuak die, bilgarri gutxigo dute eta gaina osasuneako hobego die. Bai, zeharo ados, Legazpin agenda 2030, lehen zan foroaren iztena zan agenda 21, eta ia agenda 2030 barne gaude, hor ere badare, badakizute ODS-ak eta guztiarekin landu beharreko gauzak, pausoak ematen egia, Legazpi beti aintzindaria izan da
olako ekimenekin, eta bueno, pues gure foroa ere agenda 2030 izena du, eguneratuta daukeulako. Eta bai, olako foroetan landuko ditugu gai hauek. Aurten, bueno, pues pandemia hola sortu dela eta bueno, ezin izan deu, baina bueno, hurrengo ikasturterako bueno, pues berriro hasiko gara. Bueno, laguntzak hauek Eusko Jaurlaritzatik etortzen dira, ekonomia zirkularra dago hemen barne, lehen komentatu duguna, eta bueno, pues, hau gure esku ez dago, baino beti bai garapen agentziatik, ugasatik, bai agenda eskolarretik, bai forotik, udalaren forotik, edota sasieta manguneetik eta leku guztietatik hau bultzatzen ari da. Baina, bueno, lehen komentatu dudan moduan gure esku ere badago aukeratzea. Eta erostea joeten geanen, bueno, pues, plastikozko poltsak erabili beharren, pues, oialezko poltsak etxetik eraman, eta bueno, pues, oituratxo horiek ere aldatzen jun. Baina, bueno, hauek di etorkizunea begira egin behar ditugun lanketak eta erronkak. Bueno, hau ere, bueno, guk hemen askotan saritu edo, bueno, erabiltzen dugu bertatik bertara saskitxoak edo parrak egiten dugu, ez? Hainbeste olako gauzak indakon, bueno, rekonozimentu moduan erabiltzen ditugu. Interesgarria da eta landuko deun zerbait da, ikusten dezute, zuek konpromisoa jaso dezute, egin dezuten proposamenei ere eusten diegu eta ikusiko dugu nola martxan jarri, baina, bueno, zuek lanen jarraitu, ikasturtea bukatu da, mailatik pasatuko ziate, eta hurrengo mailan ikusten dezute gaiak aldatzen dihostela, baina ez ahaztu ikasturte honetan hartu dezuten konpromisoak eta bete, hori denon esku dago eta bakoitzek gu gurekin ditugu, baina zuek ere bai.